ETV kontsumo eredu berrietara egokitzen ari da. Martxoaren 18tik asteazkena, kanal honetan ETV bat on ikusten hasiko zara. ETV baten kanal digitala programaziorik onenarekin. Gainera beste eduki batzuk ikusi ahal izango dituzu, zauden tokian zaudela eta edozen gailu, pantalla edo plataforma erabiliz. Adibide bat, martxoaren 19tik osteguna, korrikaren jarraipen berezi eta zabala. Aurrentzako euskarazko edukiak zuretzat eskuragarri, non nahi eta noiz nahi, Makusi plataforman. Eta goizeko zein eguerdiko ordutegietan, ETV baten eta ETV bat onen. ETV bat on. EITB, garena. Ikasturte hasiera hemen da. Kaixo. Eta abenturarik bizi eta divertigarrienak bueltan izango dira. Zer arraioz ari zara? Potx eta Lotx, Ladybug, Ninja Tortokak eta guazenen eduki esklusiboak, lagunik ausartenetatik hasi eta bihurrienetaraino, Makusin denak izango dituzue zain. Gizakiak, robotak, mutanteak, kanguru gizonak? Bale, ez izan creepya, Abian da denboraldi berria Makusin. Erne lagunok. Potx eta Lotx pailazoak bueltan dira, eta nola gainera. Ongi etorri, Potx eta Lotxen laugarren denboraldia. Abentura, jolas eta sorpresa gehiagorekin. Nire aizpabikia dator bizitan. Ezingo diezu muzin egin. Izan bihurriz, eta eutxi goiari! Orain Makusin ikusgai. Zoro etxea. Ume eta gaztetxoentzako euskarazko edukirik onenen bila zabiltza? Hona hemen Makusi, haurrentzat sortutako euskarazko unibertso digitala. Gehien atsegin dituzun istorioak eta pertsonaiak, eduki esklusiboak eta mundu mailako telesailik onenak euskaraz. Eta dena ingurune digital seguru batean, non nahi eta noiz nahi ikusteko. Plataforma bat baino askoz gehiago. Egin zaitez Makusiko kide eta bizi esperientzia osoa. Pantailetatik harago doan aurrentzako euskal unibertsoa. Oraindik ez bazaude, zeren zain zaude?